herri bezala aldatuz joan gara, hazi egin gara. Bizimoduak eta beharrak abiadura berdinean aldatzen joan diren bezala. Urak ur izaten jarraitzen badu ere, bueltatzen dizkigun isladak ez dira bihurtanta modukoak. Kalean mugitzen jarraitzen dugu, baina bideak eta pausoak beste modu batekoak dira. Herritarrok elkartzeko gogoari eusten diogunez, hirurarrok beti joan gara, herria geuren neurrira egokitzen, guztion neurrira. Orain ere, modu horretan jarraitu behar dugu. Hiru eraikinen inguruan, erabakitzera goaz. Lehenik beharrak identifikatu, ondoren nola erantzun erabakitzeko. Bazatoz? Azaroaren 2 eta 16 bostetatik 7etara gogo eta saioak egingo ditugu. Musukoak ez diezazula hotxiken. Anima zaitez, batera gehiago gara.